gizartean ikusten dituen kezka eztabaida auzi horiei foro ireki bat ematekoa, eztabaida zabaltzeko ikuspuntu desberdinak konpartitzeko gune bat eta galderak eta egokina planteatu eta erantzunen bat ateratzen badugu hori bikaina izango da. Bueno, aurten antolatu duguna, berdada bati baina hori titulua harrigarri egin zaio, Euskara generoa, jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua, beste modu batez esan diteke sinpleago, esaten da sinpleago. Alegia, nola kudeatuko dugu, edo zer egingo dugu, kultur aniztasuna ulertuta bere esparru guztietan eta bere espresio guztietan, zer egingo dugu horrekin, euskararen normalizazioan eten bat izan gabe, areago euskararen normalizaziotik pasadadin, areago euskararen normalizazioa bultza dezan, areago euskararen normalizazioa bultzatuz, aipatzen ditugun identitate modu horiek, generozkoak direnak, edo jatorria, migrazioak, esan genezake, bertakoak ere bai, klasea, beste modu bat esan dituke, prekaritatea, guzti horiek nola pasaraziko ditugu, gizarte justago bat egiteko. Zergatik jartzen dugu gurutzatzen diren tokia, bai? Badago feminismoaren barruan, feminismo intersekzionala deitzen den joera bat, eta momentu honetan, ez da berria, 80ko hamarkadan abiatutako pentsamendu joera bada, baina egia da momentu honetan munduko leku askotan nolabait praktikan eta aplikatzen ari den pentsamendua dela, baita justizia intersekzionala hitz egiten da eta aplikatzen da, eta politika intersekzionala hitz egiten da, Europako hainbat gobernuetan ere aplikatzen da, eta badago praktika bat edo idea bat ematen digun pentsamendua, eta zer esaten du pentsamendu horrela? Pentsamendu horrek esaten du nolabait identitate edo izate modu desberdinak, bereziki menperakuntza identitatea direnean, alegia hizkuntza minorizatuko hiztuna edo generoari begira emakume izatea, edo ez gizona izatea, ez da bakarrik emakume izatea, baizik eta eredu nagusitik kanpoko norbait izatea, klase sozial gisa baita ere menpeko edo prekario edo botere harreman horretan berago egotea, eta jatorria ere, nongotasuna nondi zatozen, nola zatozen, horrek ere, menperakuntza batea adierazten duenean, feminismo intersekzionalak esaten du, hori edanak gurutzatu egiten dira. Ez pertsona bakarrean, batzuetan pertsona berean gurutzatzen dira. Kasu askotan pertsona berean gurutzatzen dira. Pertsona bat izariteke emakumea, izariteke etorkina, etor liteke hizkuntza minorizatu batekin da hegemoniko jakin gabe, eta etor liteke oso egoera prekario batera ez. Baina badira beste kombinazio batzuk, baita ere, guk geuk ere badu hizkuntza minorizatu bat, guk geuk ere emakumea gara, edo gizona gara, hor bultzaketa diferenteak egiten dira. Orduan, feminismoak esaten du, bultzaketa horiek ikus ditzagun nun gertatzen dira, eta hori izango da modu bakarra, edo moduetako bat bentzat, hortik irten gaitezen, edo gora egin dezagun, edo geure burua rekonozitu dezagun, eta esan dezagun, hemendik egin daiteke lan bat aurrera egiteko. Eta, gurutzatzen direnez, nolabait, burujabetza edo alduntze, edo lan hori izango da elkarrekin egin da. Hizkuntzaren normalizazioa pasako da feminismotik, feminismoa pasako da hizkuntzatik, pasako da migranteak hartzetik, pasako da prekaritateari begiratzetik, hortik etorriko da, proposamen berri bat, edo lanketa modu berri bat. Hauxe da, planteatu nahi genuen gaia aurtengo jardunaldietan. Guretzako gai importantea, guk sumatzen duguna, eta hemen badabilena, eta inkognita batzuk sortzen dituena, esan nahi dut, klasea zer gaur egun, zer da, existitzen da, ez da existitzen, zer da prekaritatea, zer azalko numetu, zer jatorri, zer genero, zer adin, autoenplegua, autoesplotazioa da, ez da, hor badaude gauza asko, ez da. Hori da gure
pixka bat orain jardunaldietan nortzu datozen eta ze gaiak xeago nola tratatuko ditugun. Bi egun izango dira, uztailak 13 eta 14. Lehenengo eguna nahi baduzue akademikoago izango da, hau ez da benetan horrela, besteak beste uste dut akademiaren izenean edo datozen horiek, segurazki asko hitz egingo dutela bizipenetatik, egia da feminismoak ere bizipenak aldarrikatzen duela jakintza iturri nagusienetako bat izatea, eta nahiz eta akademikoa izan bizipenari izango da, hori importantea da. Mariluz Estebanek lehenengo sarrertxo bat egingo dugu, Idurre Eskizabelegetan egin dugu, bereziki euskararen eta feminismoaren osteko loturaz azken urteetan asko jardun dugulako, klasea zer bai, eta orduan guk ingo duguna da galderakota. Eta gonbidatuek ia eta parte hartzera datozenek ia erantzuten duten edo galdera berriak formulatzen dituzten. Mariluz Esteban, antropologo feminista, EHUko irakaslea ezaguna da, generoan eta medikuntza sisteman eta gorputz antropologia, maitasunaren gaineko antropologian eta erreferente bat dagoetzat. Beti esaten dugu, Mariluz dela gure zentzurretan gure guraso intelektuala. Eta berak zabalduko du jardunaldia, berriki atera du liburu bat, justu gai honik nolabait lotzen dena, feminismoa eta politikaren eraldaketa, eta Euskal Herrian zertatua, eta hor gai hauek. Hitz egiten du hizkuntzaz, hitz egiten du euskalgintzaz, hitz egiten du prekaritateaz, klaseaz, generoaz. Orduan berak badakar bere ideia, eta jardunaldi hauetarako eskatu genion, bereziki egin zezan gogoeta bat klasearen inguruan. Uste dut hor badugula txune bat. Ezagutzen duzue, horretziko dut, ez du luzatuko ere biografia. Bigarren izlaria Ignacio Ayestaran izango da. Ignacio Ayestaran EHUko filosofia saileko irakaslea da. Eta jakineko ohiko kolaboratzailea. Ayestaranek azken aldian asko idatzi du eta kezka agertu du pixka bat nolabait jatorria, klasea, etorkinak, Europa, Lesbos, humanitatea, ez humanitatea, barbaritatea, ez barbaritatea, pixka bat kontestu zabalago batera ekarrego gu orain esaten ari garen hau eta baita ere pixka bat pentsamendu intersekzionala aplikatuz. Hirugarren izlaria Maria Reimondez, galiziarra. Ez dakit gure artean ezaguna den, hau idazlea da, poeta, itzultzailea, eta feminismo dekolonialean tesi egiten da gehiena. Asko idatzi du poema liburuak, narratibakoak, literatura saiakerak, emakume importante bada Galizian. Guk bere berri izan genuen orain dela 3 urte, hain zuzen Idurre Eskizabel eta biok abiatu ginenean euskara eta feminismoaren gogoetatik, hola pixkat intuitiboki topatu genuelako testu bat, Maria Reimondezena, hain justu gauza berdina esaten Galiziera eta feminismoaren inguruan. Pentsatu munduan bakarra ginela eta zehurrik genuen norbait antzeko gauza bat esaten ez da. Berak hitz egingo digu Galiziatik edo Galizieratik, eta zentzurretan hizkuntza izpagara ez da. Nola ikusten duen berak generoaren gurutzaketa hau, eta baita feminismo dekoloniala edo bera horretan da aditua, nolabait migrazioak, eta ez bakar migrazioa, baita asko lan egin du Etiopian, han ere nola gurutzatzen dian kolonizatutako edo dekolonizazio prozesuetatik irten, komatxoaten diren herrialde horietako hizkuntza minorizatuak, emakumeen egoera nola gurutzatzen den eta nola erresistentzia sortzen dian. Bigoko Unibertsitateko ikerketa talde batean dago, feminismo ikerketan, eta uste dugu interesgarria izango dela. Eta azken izlaria Itziar Gandarias, Deustuko Unibertsitatearen irakasle, doktore tesia iaz bukatu zuen, oso doktore tesi interesgarria,
Eta etnografia bat egin zuen, orain dela 2 urte, munduan barrena ibili zen emakumeen martxaren gainean. Eta hor, aniztasuna nola landu zen, nola kudeatu zen hizkuntza, nola kudeatu zen kultura desberdinak, ikuspuntu desberdinak, emakume belodunak eta ez belodunak, feministak eta zen feministak. Hor sortzen den mundu horretan aniztasun hori nola kudeatu. Ondoren, maien buruan jarriko ditugu denak eta elkarren arteko kontrastea. Bigarren egunean, hau agian bada gehiago bizipenetatik. Eta, abiatuko du Amelia Barkinek. Amelia Barkin Mondragon Unibertsitateko UESiko irakaslea da, ezaguna baita ere, kultura artekotasuna eta generoko gaiak lantzen ditu UESin, eta bertako ikerketa taldeko koordinatzailea. Ezaguna da Kinka bere blogan, idatzi asko egin ditu gaia honen inguruan, eta gero, bereziki Gasteizen, Gora Gasteiz mugimenduan, baita ere Gasteizko Aldezarreko eskola publikoaren guraso denean horren duen praktikare oso interesgarria da, eskola bat aeredu eta kanpoko jatorriko jendearekin osatutako eskola bat, nola ereduko eskola bihurtu duten, eta esperientzia interesgarria da gazki horren nola gurutzatzen diren gauzak ez da. Ondoren Petra Elser, etorriko da, Petra Elser, Alemaniar euskalduna eta euskaldundua, Euskal Herritarra, Banaiz Bakara elkarteko zuzendaria. Banaiz Bakara elkartea, berra ezagutuko duzue, lan egiten du etorkinekin, azken hogatuko etorkinekin, eta euskeraren bitartez, euskerara hurbilpen bat emanez, nolabait lan munduan lehen urratsak eman ditzaten laguntzen duen elkarte bat da. Beraz, euskara, prekaritatearen elementua, eta noski, gizon eta emakumeekin jardute dute, baina generoaren elementua ere hor dago. Oso presente, urte batzuk bai, lan horretan, udaletxe ezberdinetan, eta praktika horren berri, eta horren atzean dagoen pentsamenduaren berri eman dut. Ondoren, Taranakarin, Sos Arrazakeri elkarteko kidea, eta bizilagunak proiektua berda ezagutuko dute koordinatzailea. Bertako eta kanpoko familien arteko elkarbizitza bultzatzen den proiektu horren koordinatzailea. Bera Azerbaidjan darra da, sortzez, eta horren dela urte Euskal Herria etorri zen, eta Tolosaldean bizi da, eta Sos Arrazakerian egiten du. Berez zuzenbidean lizentziatua da, eta esperientzia handia duen zuzen lan egiten duen erakunde horretan, aipatu ditugun gai hauen inguruan, besteak beste bera euskaldun osoa da, eta euskaliztun osoa, esan nahi dut, eta badu hizkuntzaren gaineko diskurso bat, gurearen osatzera datorrena, edo beste begiratzeagatik ere begiratzen duena. Eta badu baita ere, segurazki, feminismoaren gaineko beste begirada bat, guk ez dugu, ez da. Nolabait zapidun feministen artean kokatzen dela. Guretzako hori ere interesgarria da errealitate hori ezagutzea, eta nola ez dut. Urreko izlaria, Jessica Txalanpuente, hau ikasle da, momentu honetan Bilbon, enpresa ikasketak egiten ari da, ketsua hiztuna da, eta Deustuko Ekuadorretxeko kidea. Deustuko Ekuadorretxea ezagutzen baduzue, Ekuadorretxean pixka bat migranteak, movimentu feminista eta euskararen aldeko movimentuak batzen dira. Amina eta Diusek, Amerikarteko kidea, Hernanin bizi da, berez Dakarrekoa da, Senegalgoa, eta bertako unibertsitatean zientzia ekonomikoak ikasitakoa, eta berak ere badu jakina bai generoaren eta bai migrante izatearen esperientzia horretatik zer kontatu ez da. Bigarren egunean ere bukatuko dugu maien inguruan guztiak. Bi egun hauetan, ateratzen dien ideiak eta kezkak edo galderak edo nolabait
esaten duen bezala, kultura aniztasuna, bere aniztasun guztia eta bere identitate diferente guztietan, euskaratik pasarazi, beraz jakina jardunaldia euskaraz izango da, baina beste hizkuntza batzuk ere entzungo dira. Eta entzungo diren hizkuntza horiek izango dira, angolo hizkuntza, kitxua eta galiziarra. Eta euskarara itzulera emango da. Alegia, gure asmoa da, hizkuntza ez hegemonikoei, hizkuntza hegemonikoei lekurik ez ematen. Haiei leku ematen zaien aldiro beste hizkuntza guztiari, galtzen ateratzen direlako. Beraz, egingo dugu euskeraz eta beste hizkuntzak ere entzungo dira eta dena oso lortuko dugu elkar. Bueno, hau da ikastaroaren pixka baten xehetasunak azaltzeko modua, eta hori, Iñakik esan duena, leku bitxik geratzen dira dagoeneko, beraz, interesatzen da, askarrik